Nahi duguna da, hezur muinaren bizibilitatea herriari erakutsi, eta edozein gazte, 20 eta 40 arteko gazteak ia animatzen diren eta erregistratzen diren hezur muina emateko. Gestu txiki bat da, baina bizitza bat salba dezakegu. Augaoko, Arrigorriagako eta Basauriko 4 kide batu gara, eta nahi duguna egin da Titan deserteko froga batera joan, hau da, mendi bizikletako martxa gogor bat da, 4 egun dira, urrian ospatuko dena, 2-tik 5-era, eta bertan, eramango dugu gure erropetan, eta leloa dela dona medula, dona vida, hezur muinaren alde bizibilitatea emateko. 4 egunetarako prestakuntza oso gogorrak egin behar izan dugu, etapa oso gogorrak dira, eta prest egon behar da. Jadanik entrenamenduak eta hasi ditugu, batu egiten gara, jakiteko bakoitzak zelan dagoen, eta bertan ahalik eta ondoen egingo dugu. Dona vida, dona vida!